Nik esango nuke, estatu batuetan gertatzen ari dena, endogeno da, han gertatzen ari dena, eta berez ez da Euskal Herrian eman behar olako kasuak. Ez hegazti gripe zabalkuntza bat, ez da presio egoera masiboa. Hor gertatzen dena da, 2022tik, bitzela hegazki gripe bat pairatzen, nahiko indartsua, eta momentuz jarraitzen dela. Gertatzen ari dena da, batez be, presioak biderkatzen ari direla, lehen ordaintzen ziren $2,5, gero $5, orain leku batzutan $10, $15 hori, amaikoa. 2022tik ona, 130 milioi hegazti hil dituzte. Hor, dagoen politika da, kasu bat emoten danean, hegazti guztiak hiltzea. Orduan, horrek eragin du presioen igoera izugarria. Ekoizpen ahalmena erortzen ari da. Horrek, eskari eta eskaintzen arteko distortsio bat sortzen du, batez be, eskaintza arrautzen kopura murrizten dalako, horren ondorioz, presioak igotzen dira. Nahiz eta arrautu gutxi egon, eskaria mantentzen da, nahiz eta presiko mantentzen da eskari hori, eta orduan, hainbat supermerkatuetan mugatu dute, erosi daitezkeen arrautz kopurua. Badago beste faktore bat dela izua. Jendeak hartzen baditu estatu batuetako berriak eta izua ematea, eta hor aukera bat existitzea, espekulatzailei atea irikitzeko, beldur horretan oinarriturik, baina teorian, hango hegazti gripea, hangoa da. Ez dago hainbesteko menpekotasunik atzerritik, autohornikuntza? Ez. Horretarako beharko litzateke ekoizpen askoz handiago bat, baina bai, bertoko ekoizleek, hein handi batean, bertoko merkatuak asetzen dutela. Lasaitasunez egoteko arrautzak badaudela, eta ekoizpena momentuz berdin dagoela mantentzen da.